Jambo bwana, habari gani? Safari divertigarria. Wageni mwakaribishwa. Egilea 3. Editoriala Kuetolan. Bilduma Lagunak. Orain dela urte gutxi Bizkaiko herri batean Sestaon Nekan eta Unai bizi ziren gurasoekin. Anaia-arrebak bikiak ziren. Neska errubioa zen, eta gaztetxoa izan arren oso altua zen. Mutila ordea beltzarana zen, eta bere arreba baino pizka bat basoaga zen. Biek begi urdina zituzten. Oso ikasle bikainak ziren, irakurtzea, bidaiatzea, kirolak egitea eta lagunekin jolastea. Gustoko zituzten, baina biek indabak gorrotatzen zituzten. Mwakaribishwa Kenya yetu, hakuna matata. Kiti jambo bwana. Egun batean anaia-arrebak klasean zeuden ingurune ikasten, kontinenteak eta ozeanoak. Andereñoak Afrika non zegoen azaldu zuenean, Unai eskua altxatu zuen eta esan zuen. Andereño gu hauarten Kenyara joango gara, safari bat egitera. Nahi alduzu gurekin etorri? Bai, nahi nuke zuekin joan. Inoiz ez du safaririk egin. Zuen gurasoekin hitz egingo dut, Andereñoak erantzun zuen. Ze ondo oihukatu zuten bikiek. Ikasturtean amaitu ondoren guztio maleta prestatu zituzten. Denetarik saldu zuten. Praka, motxa, mendiko bota, eguzkitako krema eta pasaportea. Afrikara bidaiatzeko egunean aireportura joan ziren hegazkina hartzera. Oso pozik eta ordurik zeuden. Hamar orduko bidaia egin ondoren Keniako hiriburura Nairobira ailegatu ziren oso nekatuta. Hotelera zuzenean joan ziren maleta guztera. Afaldu ondoren aitona amonei email bat bidali ziren. Kaixo aitona amonak. Orain dela gutxi iritsi gara Nairobira. Bihar hasiko dugu safari irrikitan gaude. Gidaria izan digu Masa tribua ere ezagutzera joango garela. 8 egun bidaiatzera gogo gara. Berriro, Nairobira itzultze garelean gure gorabehera kontatuko dizkizuegu. Bitartean segi ondo, musu handi bero bat, Nekain eta Unai. Hurrengo egunean safaria egin zuten. Afrikako sabana ikustera joan ziren jeep batean. Animalia batzuk ikusi zituzten. Lehoiak, jirafak, errinozeroak, animalia batzuk eguzkitan zeuden. Beste batzuk jaten. Geopardoak korrika egiten. Nekan eta Unai argazki makinarekin zebiltzan.
Bapatean andereñoa jipetik jaitsi zen leopardo bati argazki bat egiteko. Zuhaitz baten atzean ezkutatu zen, baina zuhaitzean tximino bat zegoen zintzilik, eta zelako sustu hartu zuen andereñoak. Oihukatzen jipera beldurtuta berriro bueltatu zen. Kar, far egin zuten guztiok. Beste egun batean Mase tribua ezagutzera joan ziren. Begira ze lepoko ikusgarri daramatzaten, oihukatu zuen Nekanei. Bai, uztaiek ere badituzte besoetan, esan zuen nahi. Niri haien zaunekagarria gustatzen zaizkit, komentatu zuen Nekanei. Ezetz jakin zein hizkuntzaz egiten dute galdetu zuen andereñoak. Suahilieraz oso zaila da haien hizkuntza, azaldu zuen Nekanek. Guztiok aho zabali zeuden Masaiak ikustean. Gero, Lastos eta Buztinez egindako etxe batean sartu ziren bazkaltzera. Indabak! Baina ze sorte, gozo zeuden. Amaitzeko Masaiekin batera dantzatu zuten danborra jotzen. Zenbat eta salto gehiago, hainbat eta altuago egiten zuten. Azkegunean berriro Aiton Amonari beste enbai bat bidali zieten. Kaixo Aiton Amonar, gure porrak amaitu dira. Primeran pasatu dugu. Gauza harrigarriak kontatuko dizkizuegu bueltan. Bihar Bilbora llegatuko gara 6etan. Etorriko zarete gure bila? Zuek ikustiko irrikitan gaude, besarkada handi bat, Nekane eta Unai. Geroago familientzako eta lagunentzako souvenir batzuk erosi zituzten, kamiseta, glitzeroak, eskumuturrekoak. Eta ala bazan edo ez bazan, zaradila kalabazan, eta ez zedadila kuetoko plazan.